Danba taldeko bi lagunekin hitz egiten ari gara, beraien azken obra nolabait barneratzeko. Hemen ditugu Aitziber Estanga eta Cristian Amorena. Eta esango dugu zuek kantu hauen letrak ere egin dituzuela, eta letretan erreparatuz eguneroko bizitza, maitasuna, ironia, zintzotasuna duzuela landu. Nola eraman duzuela lana? Bagintu nola gai batzuk oso barnenatua eta nahi gintuena diskortan sartu, eta adibidez orain entzun dugun kantu hori, kulturaren nahasketa hori, eta pizkat taldean bizi duguna eta baita gure espirituan, eta ondo dagoena da beste kultura batzutaz iritziak ematea, baina lehena bizik behintzat saiatu ezautzia, bizitzia, eta gero hortaz hitz egin eta opinione bat eman. Baina pixkat kantu hortan ginuna gogoa zen, bakotxa bere kultura izaten aldu, saiatu bat besteari ejan dutena jakitean ondik datorren ikasi lehenik eta gero hitz egin, baina baita nahasi eta elgarrekin bizitzen aldera eta kantu hortan bezala ongi pasatu denak elgarrekin. Musika komunikazio tresna oso egokia da. Bai, muga enitz hausten ditu. Bai. Zuen azken lanagan itzulia egin dugu, orain diskoa plazaratu duzu bai, baina taula gainean ere jarriko zarete. Urrengo datarik balduzu eskutartean? Ditugunak dira diska aurkezpenak, zatiko hainikan diska ez da kaleratu, orduan daukagu prentsaurrekoa azararen 4ean Baionan eta azararen 6ean Donostian. Eta gero azararen 15ean bai egin mango dugu emanaldi txiki bat Baionako Elkarme Garendan, eta 4 bat kantu edo joko ditugu talde guztiak, eta gero urrengoa izango gea Durangoko azokan ere bai, han antzoki txiki bat edo antolatu dute aurten, eta han egingo dugu beste aurkezpen bat. Abenduaren 6ean. Hori da. Durangoko azokan egun horietan. Pozik zaudeten baitzarekin, ikusten dodan, ez? Bai. Helarazi ahal izan duzu barruko guztia, ezta? Nik uste baietz. Bai, guztagatu gara. Barrun gerukagunak gatea ditugu eta... Oidana. Bai. Eta bai arte izan dugun ere bizkate gantzuna jendearen gani, duriz guk eman dugun emozio hori eta eman dugun mezu hori ikusten dugu jende giena ulertu duela eta nire agidura izan da pizkatu hori. Noela uste, zuk izan gauza bat da espresatzea eta gero zuk bajuan sentitzen dituzun. Detaile guzi horiek hor sentitzen duzun. Zuka hoi eta barneko tensioik eta beste emozioiek eraraztea hori oso komplikatua da, eta ikusten dugu izan ditugun jendeekin izan ditugun harreman gehienak, ni agituta usten haute nola sentitzen dituzten gauz horiek, eta daukategu percepzio berdina, eta hori nonbait satisfazio handia da. Kritika aldetekan ere kritika honak izan ditugu eta oso pozgarria da. Horrek laguntzen zaitu aurrera jarraitzen. Indarra ematen du, Bai, asko. Oihartzunak baineko izan dituzu anitz? Oihartzun anitz izan dituzu? Bai. Egan hor hasi ginen promoa iten iraila bukaeran, eta dauzkagu beren 35 bat komunikabideola onkitua Euskal Herrian, bakarrik, eta egia egan dauzkaguna guai arte izan ditugun egantzun denak jendea plazer hartu du, eta guetzat importanteena da disko horrekin plazer hartzea eta orain zuzenean ere gauz berdina ematea. Musika hori egina izan da konpartitzeko eta ongi pasatzeko. Eta guk beti izan dugu espiritu hori eta guain nahi duguna da plazaz plaza hori jendeari eman eta horrekin momentu guzua pasatzen. Gehien bat lortu beraie iristea ere, zuk sentitzen dezun gauz hori,
oain sentitzen den bezala, ez, diskoan eman nahi genuna ikusten dela jendeak kaptatu duela, zuzenean ere, gu martxa eukiko dugu, jendeak ere ondo pasatzen dugu gurekin. Ikuste musika aproposa dela fiesta egiteko, dantzatzeko, eta, espero dugu danak ondo pasatzea, goikok eta bekok ere bai, Goikok eta bekok. Bai. Eta esango azkenik ere, alako blog bat baduzuela ere, zuen informazioa larazteko. MySpaceen pagina bat badugu, eta egan biatzilabetez, biatzilabete martxan dugula, eta dauzkagula egunta 50.000 bisita baino gehiago, eta 200.000 deskarga edo. Egan Pentsa. Eta toki guzitatik, daukagu Italiako antena ono hango irrati batean gaude programatuta, eta gero pizkat, gu pizkatu harritu da gaude. Internet tresna baliagarri izaten da batzuetan. Hori da. Tira, amaituko dugu, eta amaitzeko ongi, azken pieza bat entzungo dugu, ongi amaitzeko. Ez dakit, zuen eskuetan uzun dizuet aukera, den Aitziberrek aukeratu dira. Horregatik, mila esango nuen, baina izan da. Uste dut pixkate jokerian eta hori bestako giroako eta joni puntu horrekin daukagun kantu bat da honpo. Berez, eguneroko lan gogorra eta langileen bizi modu horren inguruan sortu den kantu bat, eta baita telebistan erakusten dizkiguten emankizun txak batzuen inguruko trufa pixkat. Orain autoan gidatzen ari den hori, entzule hori, lanetik itzuleran ongi entzule dugu intzat. Eskar mila gure gomita hartzagatik, eta bide berean jarraitu. Hautsi, nuski. Aio. Este tema se lo quiero dedicar a mi buen amigo Don Juan Purgar. Llego por la mañana, salto del cargador, me doy 5 minutos para saltar del colchón. 1, 2, 3, 4 y 5 más, en ducharme y lo demás. Pico en un café con tostada derrapada, manchándome de grasa sin cambiarme de corbata. Salgo el 25 corriendo hasta el metro y de lo fuerte de las lentes espero menos 10. Llego tarde otra vez, ahí sigo. Con el culo de la hinco, esto piensa mi jefe cuando me viene a ver para decirme que sea la última vez. ¡Ay, te ha pillado! ¡Ay, qué pena! ¡Qué terrible, verdad! ¡Ay, pobre! Eso no es nada. Mira lo que me pasó a mí el otro día. Me llama a su despacho y me dice, ¿dónde está el uniforme? Y le digo, ¿el uniforme? ¿Pero qué uniforme? A mí nadie me ha dicho nada. Yo vengo a trabajar todos los días a las 8 de la mañana. No llego tarde ni un día. Salgo a las 12. En mis 10 minutos de ir al baño. Como un 15. No fumo. Y nadie me dice que hay que llevar uniforme. ¿Por qué nadie me tiene en cuenta en esta oficina? Y me puse a llorar así como te lo estoy contando. Mira que se me echa por la escenita, porque hay quien dice que últimamente no paro de hacer escenitas. Escenitas, ya verán el día que monte una escenita se van a enterar. Se me echa, ¿qué hago? Ay, que me cago, nadie me contratará, de pronto todo el tiempo para mí, ay, que me voy por la pata abajo y no son las 12, ay, Dios mío. Respirar, me ha dicho mi psicólogo que respire, tengo que relajarme, respirar y expirar, respirar y expirar.